Egunon guztioi, gaur Kusero irratiko beste irratsaio bat hasiko dugu. Karmengo Ama herri ikastetxetik zuzenean. Oraintxe goizeko 9 direla, sorpresa bat daukagu zuentzat. Programa berezia eskainiko dugu gaur. Gure ikastetxeko haurrak abesti bat sortu baitute. Eskola osoak parte hartu du abesti honetan, eta gainera bideoklip bat egin dute. Ea ba, ikus dezagun egin duten lana. Zuekin, Karmengo Ama eskola. Hau da Karmengo Ama, nahi dezu ezagutu. Ikusi bideoa, ez zaitez beldurtu. Badugu irratia, Kusero izenez. Handita txiki bertan, elkartzen garenez. Beletan baditugu ordenagailuak. Zertan ari ote dira liburuei begira? Ongi etorri zuek liburutegira. Zainketa egiteko zatoz, gerturatu. Ariketan ibili, ta gero dutxatu. Eguerdiko gozea, ere ezin galdu. Badugu sukaldea, jangelan bat galdu. Txikitxoen eskola, kolore asko du. Musika txarroarrean ipini diogu. Badago zatogela egiten digu hon. Kiriueka etxetxo ezin geldi egon. Ta gure patioetan jodasik ez falta. Auzoaren bihotza ari da taupaka.